Bueno, ekitaldia amaitzeko nik labur labur egingo dut, gauza gehienak esan daude, nola nahi ere, ibanak esan dut zuen, ez, jende oso ona dago, e, e, bere sektorean, ez. <coughs> nik esango nuke, lurralde osoan, <coughs> lurralde osoan dago la jende oso ona, sektore diferentetan. Eta jende horrek daukela gaina gaitasuna antolatzeko. E, eta antelako eta guzti horretan, funtsezkoa da, gobernantza ere du herri baten eskutik, erakunde publikoak eta gizarteak elkarlan hori baita ere gauzatzea eta e, lantzea. Beraz, e, guretzako bintzat etorkizunari begira, funtsezkoa da, lurralde osoko sarea publikoa, pribatua, indartzea, e, gero gainera, rakalek esan den zuen bezala, etorkizuneko erronkei elkarrekin modu ambizio zuagoan heltzeko e, eltzeko eta aurre egiteko. Erronkak oso importantea dira, baina elkarrekin asko zer hobeto erantzungo diogu. Bigarren ideia nagusia, e, mundu guztian zehar problema nagusia eta importantena da desberdinkeria. Aipatzen genuen, soziala, ekonomikoa, linguistikoa, genero desberdinkeria. Guzti horri aurre egitea da funtsezkoa. Gerozeta gizarte koesionatu edukitzeko. Eta hirugarren ideia da hori egingo dugula soilik Ekonomia lehiakorra ba, baliamendu daukagu eta gizarte bezala lehiakor balimagera. Por lo tanto, estamos hablando de nueva gobernanza, estamos hablando de sociedad cohesionada, estamos hablando de sociedad ekonomikamente competitiva. Hiru ideia hoietan sakontzen dugun neurrian Gipuzkoa indartxugoa izango da eta Gipuzkoa indartxugo batekin Euskal Herri osoare indartuko dugu. Eskarrik asko.